Sailak inoiz ez, sopan etzan da ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? ¡Ey! Ya vale. Urakura bezala, dena bustitzean, bapatean agertzen, zara gaualdean. Eta dena inargi duzula, aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Bertan balintz bezala, egin dezagun dena, eta dena helduko da. Garaiz baina berandu da. Nafarroako gobernuak iazko abenduan onartu zuen merezimenduen dekretuari buruzko ebazpenean, Nafarroako kontseiluak legez kontrakotzat jo du eremu mistoko osasun arreta euskara jakitea meritu bat izatea. Euskalgintzaren kontseiluak eta behatokiak salatu dute irizpen horrek euskara eta hizkuntza eskubideak mespretxatzen dituela. Euskal Herriko kultur eragileek bat egin dute Palestinako genozidioa eteteko eskatzeko. Hainbat sortzaile eta artistak manifestazio nazionalera deitu dute martxoaren 17 Donostian. Kulturatik genozidioari stop egitasmoa sortu dute Palestinako herriari elkartasuna adierazteko. Kutxabankek 510,7 milioi irabazi zituen iaz, 2022an baino 14,5% gehiago interes tasa handiek negozioan ditu diotelako. 57 milioi euro ordaindu ditu bankuen gaineko zerga berezian. Emaitza oso ona dela onartu du Anton Arriola Kutxabankeko presidenteak eta bankuek oro har ospetxarra dutela jakinda, kopuru batean bildu du bere erakundeak gizarteari egiten dion ekarpena. 1.314 milioiko bankuak fakturatutakoaren 170%. Espainiako Auzitegi Goreneko zigor-aretoak aho batez erabaki du Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia eta Ruben Huengensberg, Kataluniako parlamentuko diputatua terrorismoagatik ikertzea tsunami demokratikoaren aferan. Magistratuek uste dute Puigdemont eta Huengensberg galdezkatu eta inputatu behar direla eta horregatik abiatu dute haien kontrako auzi kriminal bat. Gazan laguntza humanitarioa jasotzeko zain ilaran zeuden 100 pertsona baino gehiago hil ditu Israelek gaur goizean. Erasoan 700 pertsona baino gehiago ere zauritu dira, horietako asko larri eta hildakoen kopuruak gora egingo duela ziurtzat jotzen da. Gazako osasun ministerioak eman du azken sarraski honen berri gaur eguerdian kaleratu duen komunikatuan. Atzokoan 2 urte bete ziren frogarik gabe Pablo González kazetaria Polonian atxilotu eta preso sartu zutela. Hau dela eta dozenaka lagun elkartu ziren atzo Gernikan askatu dezatela eskatzeko. Elkartu garen jendean, garrantziaren zantzu bat, gizartea dauelako, hainbat guzurren pentsura, bukatzea gura dugu, zugaz dagoan zentsura.
ura joan daitezela, barriro bere lekura. Gehiegizko bihurtu da, bi urteko urte muga, indarra joan daiala, sartu zaituen lekura. Ez dugu jarraitu behar, ikusle batzun modura, galdu egiten dalako, ondo zaintzen ez tanura. Arratsaldeon guztioi, Euskal Herriko denetariko kultur egileek ez dute ohitu nahi Gazan gertatzen ari den genozidiora eta horregatik bat egin dute kulturatik genozidioari stop egitasmoa sortzeko. Donostiako San Telmo Museoan aurkeztu dute gaur euren burua eta bi helburu nagusiak zehaztu dituzte. Batetik Palestinako herriari elkartasuna adierazi nahi diote eta bestetik Palestinaren genozidioa eteteko eskatu dute. Ohitzen denak ahaztu egiten du sarri zertara ohitu den. Horregatik, ez hazteko, guk ez dugu ohitu nahi. Ez dugu ohitu nahi gizatasunaren galeraren eta izuaren normalizazioaren aurrean. Ez dugu ohitu nahi estatu arrazista eta kriminal batek egunero ehunka pertsona errugabe hiltzera. Krudelkeriara ohitu eta hanzturan bizirenari, ohitura lazgarriagoetara makurtu eta hanztura handiago batean murgiltzea beste etorkizunik ez zaio geratzen. Mobilizazio handi baterako deia egin nahi dugu. Mobilizazio hori Donostian izango da, martxoaren 17an, eguerdiko 12:00 eta horretarako deia luzatu nahi dugu. Kultur eragile artista talde bat gera, gizarteko eragile moduan, artetik eta kulturatik erantzun bat eman nahi duguna, eta naiz eta guretik abiatzen den, zalantzarik gabe gizarte osoari dei egiten diogu, bat egiteko, eta espero ezagun denok elkarri ikusiko dugula. Kasu honetan, alderdi ederretikan abiatuko da, haizen horraziraino, espaloietatikan gertatuko den mobilizazio bat da, modu berezi batean, ibilbide guzti horretan ere arte disiplina ezberdinetako kide eta artistek euren agerraldiak egingo dituzte, mobilizazioa lagunduz. Gure helburuak nagusiki bi dira. Alde batetik, herri palestinarrari elkartasuna adieraztea eta Palestinaren herriarekiko genozidioari stop esatea eta amaiera ematea. Ia 30.000 hildako daudenean genozidio batean, zenbat amets gaizto ere egiten ditu minak etorkizunean, zenbakietara ekartzen dugu bizitza, zenbakietara errazago ohitzen garelako zauri irekietara baino. Baina zenbakiek ez dute dena kontatzen. Zorionez, oso anitza, zabala eta plurala izaten ari da, eta jendearen erantzuna unkigarria. Segurazki hori da jendearen gogoaren adierazgarri. Genozidio baten aurrean gaudelako apartheid sistematiko baten aurrean. Horregatik eskatzen diegu gure agintari eta politikariei Israelekin dituzten harreman komertzial, militar eta diplomatiko guztiak bertan behera uztea. Sarraskiaren aurrean, Europar Batasunari eskatzen diogu neurritinkoak arditzala erasotzailea bere oldarraldi basatiari amaiera ematera behartzeko. Behin betiko suetena okupazioaren amaiera eta gizon emakume eta aurre errugabeen aurkako indarkeria etetea. Bilabonako gaztea errebotez zauritu zutela, baieztatu du Ertzaintzaren barne ikerketak. Herritar talde batek aurkeztutako mozioan Euskal jendartearen aurrean azalpenak emoteko eskatu diote Erkorekari. EH Bilduk mozioaren alde egin du eta EAJak eta PSek kontra. Kale honetan, indarkeriaz sartu zen ertzain taldeak erantzukizunei aurre egin behar dio. Eutxikoia, familia. Bide luzea dugu egiteko, oraindik, baina denok batera lortuko dugu.
Bi pauso eman dira hilabete honetan martxoaren 3ko biktimak oroitzeko zentroa eratzeko proiektuan. Gogora institutuak eta martxoak 3 elkarteak lankidetza hitzarmena sinatu dute eta guneak kudeatzeko fundazioa eratu. Gaur agerraldia egin du biktimak oroitzeko elkarteak eta urtean zehar egin beharreko zenbait ekintza proposatu ditu. Konta iguzu Mikel Klaber. Polizia armatuak 1976ko martxoaren 3an Gasteizen egindako sarraskiaren memoria bizirik mantenduko duen memoriagunea eraikitzeko prozesuan aurrera pausoak emateko garaia dela azpimarratu dute martxoak 3 eta memoria gara elkarteek. Igandean, sarraskiaren 58. urteurrena izango da. Urteurren berezia 3 urtez luzatu den prozesuan fase berri batean sartu baita fundazioaren eraketarekin. Fundazioa eta memoriagunea edukiz betetzeko garaia dela azpimarratu dute orain elkarteek. Ikasle abertzaleak taldeak antolatuta atzo eta gaur Herri Unibertsitatea egitekoak ziren Euskal Herriko Unibertsitatearen Gasteizko kampusean, hala baina bertan bere utzi dute. Zer dela eta Mikel Klaber? Ikasle abertzaleak taldeak, Herri Unibertsitatearen ekimenak bertan bera utzi ditu atzo Ertzaintzak Letren Fakultatean itxitako ikasleak indarrez desalojatu eta gero. Polizia unibertsitatetik kanpo egon behar duela aldarrikatu dute gaur eguerdian Arabako kampusean egindako manifestazioan. Gaiz aldatuz, abendu bukaeran aurkeztu zuten lehen biziz Bizipoza Eskola eta martxan da ordutik. Atzo balioak zabaltzen jarraitzeko Bizipoza Eskolaren aurkezpena egin zuten Donostian. Ikusi. Bizipoza elkarteko kideek Bizipoza Eskola egitasmoa aurkeztu dute Donostiako Santelmo Museoan. Bertan izan dira Bizipoza elkarteko kide diren Gipuzkoako kirol egokituen federazioko kideak eta egitasmoaren proba pilotuetan parte hartu duten Bertsozale elkarteko, Aratz ikastolako eta Amasorrain ikastolako kideak, Gartxot musikaria eta Beñat Gaztelumendi bertsolaria. Hezkuntza arautuan, ez arautuan, zein herrigintzan erabili ahal izateko gida didaktikoak bildu dituzte bizipozaeskola.eus webgunean. Bertan aurki daitezke hezkuntza formalera, ez formalera eta herrigintzara bideratutako hainbat material eta jarduera desberdin 9 gaitan banatuta daudenak eta bertan ere aurkituko ditugula egutegi bat, elkarteen nazioarteko egunak biltzen dituena, elkarteen atal bat, elkarte bakoitzaren material guztia jasotzen duena eta elkarbanatzeko txoko bat. Hezkuntza arautuari dagokionez, gida didaktiko horiek lantzeko ikasmaila bakoitzari bideratutako jarduerak prestatu dituzte. Eta hezkuntza ez arautuan berriz, hizkuntza mailaren araberakoak. Herrigintza atalean, Euskal Herriko herri eta auzoetan bizipoza dinamikak sortzeko baliabideak daude. Eta material osagarrien barruan, Bizipoza elkartea osatzen duten 38 elkarteen baliabideak eta eskaintzen dituzten zerbitzuei buruzko informazioa. Bizipoza Eskola webguneak filtro bidezko bilaketa egiteko aukera du. Erabiltzaileak errazago aurki dezan informazioa. Guk azkenian edozein gai lantzeko Bizipoza Eskolara ere jo dezakegu eta guk ere ikastetxe ezberdinetan sentsibilizazio saio ezberdinak egiten eta ordun azkenian hor lantzeko erabiltzen den materiala ere hor jongo da saltzen. Aurreko ikasturtean proba pilotuak egin zituzten Euskal Herri osoko hainbat ikastetxetan eta Itziar Otamendi Aratz ikastolako langileak azpimarratu du horietan parte hartzea aukera paregabea izan dela bere ikastetxean inklusioa modu errazagoan lantzeko. Eta honek lagundu diguna da elkarte horiek guztiak etxean edukitza eta klik batean behar ditugun baliabideak eskuragarri edukitzea. Gertaera edo zein zailtasun edo zein behar suertatuta ere klik batean duzu materiala eskuragarri eta hori guretzako ikaragarria izan da. Euskaratik eta euskaraz Euskal Herri inklusiboa sortzea da elkarteko kideen helburua eta bide horretan aletxoa jarriko du proiektu honek. Herritarrak koloretako betaurrekoa jantzi eta norbere ingurua zirpiztintzeko egitasmoa erabilgarri daia da. Bizipoza
Munduari begiratzeko modu bat lelopean, Euskarazko 28 emanaldi antolatu ditu Loraldiak Bilbon. 10. aldia du jaialdiak eta martxoaren 4tik martxoaren 23ra bitartean izango da. Jaialdia gertutik ezagutzeko Amaia Ozerin, Loraldia jaialdiko komunikazio arduraduna dugu pantailaren beste aldean. Arratsaldeon, Amaia. Kaixo, ez da entzuten, orain. Orain bai. Kaixo, arratsaldeon. Orain bai. Ongi hasteko aurkeztu iguzu Loraldia zer da eta nondik dator? Bueno, Loraldia da euskal kultura garaikidea, begirada gaur eguneko begirada batez eta disiplina anitzak uztartuz, aurkezten duen, gizarteratzen duen proiektua. Festibala batekin hasi izan duela 10 urte eta gaur egun, aurten ospatzen dugula gure 10. urte aurrena, gaur egun hainbat proiektu ezberdin ditu, garrantzitsuena festivala dela. Disiplina anitzak aipatu dituzu, zer topa dezakegu esaterako? Urtengo edizioan badaukagu bertsolaritza, literatura, musika, artea, dantza, eta digitala, hausnarketak, mendi irteera bat, podcast bat zuzenean, baditugu 11 ekintza ezberdin. Hau guztia, zertarako? Euskal kulturan sortzen diren proposamenak, euskaraz sortzen diren proposamenak plazaratzeko, gizarteratzeko eta publikoari helarazteko eta baita ere sortzaileek nolabait beraien lana aurkeztu ahal izateko eta gainera gure helburua da erakustea euskaraz sortzen den kultur proposamenak edo baliabideak munduko beste kultura baten mailan daudela eta folklorismotik iesi nolabait modu abanguardista eta moderno batean aurkeztu. Esan bezala, 10 urte beteko ditu egitasmoak aurten, proiektuak lortu duen babesa handia dela esan dezakegu orduan, ezta? Egia esan, hasieratik gizartearen babesa izan genuen eta baita ere euskal sortzaileen babesa. Lehenengo ediziotik izan zala 3 eguneko edizio bat, hasierakoa. Lehenengo ediziotik babesa handia eta gogotsu etortzen ziren, ez? Eta baita ere, nola ez, erakundeen laguntza izan dugu, batez ere Bizkaiko Foru Aldundiarena, kultur sailarena, eta horri esker, 10 urte bete izan ditugu, eta esan bezala, gaur beste 11 ekintza bideratzen ditugu. Euskal Herritarrok gainera, tradizioari heltzen diogu kultura arloan gehien bat askotan. Orduan esan dezakegu, horrelako jaialdi batek eta Euskal Herritarrok bestelako sormen batzuk ere baditugula erakusteak, positiboa dela, ezta? Hori, tradiziotik edan da, baina gaur eguneko begirada batez, proposamenak dira gaur eguneko kulturak eskaintzen dituena eta inkluso disiplina ezberdinak uztartuz, sortzaile ezberdinak ere batuz, eta bar. Munduari begiratzeko modu bat eta jaialdiaren aurtengo leloa, zer dela eta? Kirmen Uribek idatzitako poema batean jasotzen da esaldi hori, hain zuzen ere poema hori duela 20 urte zaharregia, txikiegia agian ikuskizunean estreinatu zuen bai Kirmenek Rafa Ruedaren eta Mikel Urdangarinekin batera, eta aurten 20. urte urren hori ospatzeko Loraldia Festivalean izango dira martxoaren 13an. Eta hortik helduta ikusi genuen borobildu egiten zuela baita ere gure helburua eta gure asmoa, ez? Eta orduan erakutsi nahi dugu euskaraz sortzen den kulturak badaukala munduari begiratzeko modu propio bat eta erakarri nahi dugu mundu hori ezagutzen ez duenari ere nolabait ezagutu dezan zertan gabiltzan gaur egun euskaraz sortzen eta zenolako lan anitzak, ederrak eta ikusgarriak egiten diren. Sormenen artean podcast bat egongo dela ikusi dugu, nola okurritu zaitzue podcastaren ideia eta nola emitituko da?
podcasta izango da zuzeneko emisio bat, bertan egingo dute saioa, kasu honetan Guggenheim Bilbao Museoaren auditorioan egongo dira, emakume talde batek sortua, emakume sortzaile taldean hitza, musikariak, literatura andreak, gidoilariak, dantzariak, bertsolariak, denetarik izango dira, eta ideia sortzez Lokatza podcastetik dator, Lokatza podcasta Onda Sari bat irabazi zuen 2022an, eta ja 2022an proposatu genien ia atrebituko liratekeen loraldian zuzeneko emanaldi bat egitea, ez? Iaz ez genuen aukerarik izan, eta aurten nolabait plazaratzeko konpromisoa hartu genuen, eta atsegin handiz, hortxe izango ditugu martxoaren 10ean. Webgunean kuskusatzen enbilela lorazainaren figurarekin egin du topo. Zer da lorazaina eta zer da lorazain eguna? Lorazainak dira loraldiaren zaleak edo jarraitzaileak, laguntza simboliko bat da, nolabait babesa ematen digute eta dira publiko bezala etortzen direnak, edo euskalzaleak, kulturzaleak eta abar, eta doako programa bat da, ez dauka kosturik beraientzako, baina bai nahiko abantaila handiak, ez? Lehentasunez jasotzen dituzte albisteak eta informazioa, programazioa ere lehentasunez jasotzen dute eta aukera daukate epe mugatu batean sarrerak inor baino lehen erosteko aukera izateko eta prezio merkeagoan, urtean zehar antolatzen ditugu ekintza esklusibo batzuk beraientzako, opariren bat ere aukera izaten dugu eskaintzeko beraiei, eta zenbait ekitaldi beraientzako bakarrik antolatzeko, eta festivalaren programazioaren barnean urtero antolatzen dugu lorazain eguna deitzen diogun egun bat, ekintza doakoa da beraientzako egun horretan, eta beren beregi prestatzen dugu ekintza berezi bat, nolabait gizarteari ere eskerrak emateko eta haien babesa eskertzeko eta beraiekin egoteko patxada lasaia hartzeko. Jaialdira hurbilduko diren euskal herritarrei zer izango zenieke? Animatzea, etortzea euskaraz sortzen den kulturaniztasun hori eta munduko loretsu hori horretaz disfrutatzera, programazioan aurkituko dutela ziur atsegin duten ekintzaren bat, eta aurten bereziki gainera esfortzu handiagoa egiten ari gara baita ere euskalduna ez den publikoarekin, ez? Nolabait, munduari begiratzeko modu bat, lelo horrekin bat eginez, gurera hurbildu daitezen eta ikus dezaten zer galtzen duten euskal kulturara hurbiltzen ez badira. Ateak zabalik daude beraz, Loraldia Festivalaren nondik norakoak bilduta, heldu gara amaierara. Eskerrik asko, Amaia Ozerin, Loraldia Jaialdiko komunikazio arduraduna. Mila esker zuei. Beste jaialdi batera goaz jarraian, hasi da Gutun Zuria Bilbo Letren nazioarteko jaialdia, hitzaga puntu hartuta, solasaldiak eta elkarrizketak dira protagonista. Hitzaren adierazpen guztiei begiratu die Gutun Zuria Letren Bilboko jaialdiaren edizio berriak. Arduradunek berba Dariola lelopean ikasleentzako topaketak, itzulpen gintzako prestakuntzak, literatur solasaldiak, euskal sorkuntzari buruzko topaketak eta sormen prozesui buruzko hitzaldiak prestatu dituzte. Gutun Zuria Bilbao Letren nazioarteko jaialdia mugarik eta aukera mugarik gabeko lurraldea izan da urten, eta hitzaren adierazpen guztiei begiratu dio 16. edizioak. Berba Dariola izenburupean 100tik gora sortzaiek parte hartu dute, tartean direla izen ezagunenak ere, Maria Zunlanda, Juan Maiorga edo Arantza Urtabizkaia adibidez. BBKak eta Azkuna Zentroak BBK Gutun Zuria Bilbao ohorezko saria banatu dute 3. aldiz. Aurten Maria Zunlanda euskarazko aur eta gazte literaturaren berritzaile handiari eta Juan Maiorga antzerkiak eta egileek arte ezenikoei egiten dieten ekarpena irudikatzen duen dramaturgari eman diote. Nik usteet, Maiorgak esaten du alderantzizkoa, baina nik usteet egin detenagatik akordatu direla nerekin. Nahiko adina handia daukat dagoeneko eta makila gainera ondo datorkit alde hortatikan. Literatura gehiago lotzen dut, zuk esan bezuna, ez da arnaz hartzen laguntzen digu, ez? Edo ez digu sendatuko, baina esango digu zer daukagun, ez?
irakurriak ere nibiltzen dira ikastaroetan eta beti animatzen ditu idaztera. Idaztera zen ere espresatzea bere burua. Ezagutzea esperientzia literarioa deitzen zaiona. Gutun Zuriaren edizio honek 2 nobedade aurkeztu ditu aurten, Gutun Zuria Pro liburuaren mundu profesionalari zuzendutako kongresua eta Gutun Zuria Zabalik letren hibridazioaren inguruko elkarrizketa gune berria, jaialdia urte osoan irekita mantenduko duena. Zinearen bidez natura aztertzen ari dira Donostian eta Tolosan, Nahate Zinemaren 4. edizioan. Abian da Gipuzkoako natura eta ingurumeneko zinema erakusketaren 5. edizioa. Arrakasta handia du ekimenak eta horren lekuko, jendez lepo bete da Donostiako antzoki zaharra, Egoitzusak zuzendutako Amalur filmaren proiekzioaz gozatzeko. 2015-etik aurrea Gipuzkoako Aldundiak hartu zuen bere baitan, eta orain dela 4 urte zinea eta dokumentalak erabiltzen ditugu baita ere, Genat izeneko erakustaldiak egiteko, ez? Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Foru Aldundiko Ingurumen diputatuak azpimarratu du ingurumena zaintzearen garrantziari buruz hausnartzea dela jaialdiaren xedea. Ostiralera bitarte, Con el oído del búho eta Hijos del hielo dokumentalak proiektatuko dituzte antzoki zaharrean, eta De Parke en Parke Doñana Tolosako topiken. Dokumental emanaldiaz gain, Miguel Delibes, Joaquin Araujo, Carlos de Ida eta Unai Pascuela dituek hitzaldi interesgarriak eskainiko dituzte. Bai klima aldaketa dela, bai transizio ekologikoa dela, bai transizio energetikoa, baita ere biodibertsitatea. Bueno, gaur egun dauzkagun arazo horiei erantzun bat emateko, ez? Eta ikusten da, badaukagula hori inkietude hori edo badaukagula gina hori, ez? Eta gina hori, adituekin solasaldian egitea, nik uste dute aukera paregabe dela. Emanaldi guztietako sarrerak doakoak dira, eta antzokietako lehiatiletan eta webguneetan eskura daitezke. Gernikan tradizio da azoka, bestalde Erdi Aroko giroan dator hurrengoa. Adi. Gernikako merkatari elkartuak bere ohiko neguko azoka antolatu du, martxoaren 1, 2, 3 eta 4 erako. Aurten Erdi Aroko gaia aukeratu dute denboraldi aldaketako produktuak sustatzeko. Dagoeneko finkatuta dagoen Winter Marketean 50 saltokit parte hartuko dute, Gernikan erosi eta Erdi Aroa bizi lelopean. Kolektibotik diotenez Gernikako merkataritzaren jaia izango da, eta Erdi Aroko jardueren erakargarritasunak babestuko du. Erdi Aroarekin lotutako hainbat ekimen ekarriko baitituzte, eta edizio honetan Gernika Lumoko merkataritza eta giro soziokulturala dinamizatzen laguntzaren aldeko apustua egin da. Alde batetik, elkarteko 50 establezimendu baino gehiagok beherapen handiekin itzi dute denboraldia neguko azokaren edizio berri batean. Helburua da gernikarrak bai Busturialdeko eta beste eskualde batzuetako bezeroak erakartzea. Bazkideen jarduera komertziala dinamizatzeko lan egiten dute, merkatu berezi hau bezalako ekimenekin denboraldiaz eskaintza harrigarriekin izten duena. Kaleetan Gernikako merkataritzaren kalitatea eta barietatea aurkituko ditugu. Ekimen horien bidez, herriko merkataritza jarduera oro har animatzen eta herriari bizia ematen ere laguntzen dute, merkataritza kolektibotik nabarmendu dutenez. Neguko merkatu berezirako ezarritako ordutegia honako hau izango da. Ostiralean, martxoaren 1 10:00 8:00, larun batean, martxoaren 2 10:00 2:00, eta astelehenean, martxoaren 4 10:00 8:00. Eskaintza zabala eta askotarikoa izango da. Gizon, emakume, gazte eta haurrentzako moda. Umentzako gaiak, dekorazioa, mertzeria, drogeria, lurrigintza, osagarriak, zapatagintza, altzariak, besteak beste. Saltoki Gernikarra beti kokatzen den lekuan egongo da, urtarrilaren 8 eta igande alegriako plazan gehien bat, baita Barrenkalean, Andramarin, Barrenkale Barrenean eta Adolfo Uriosten. Zein izango da aste honetako musika zuzenean saioko taldea, Koldo Otamendi? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Mugan taldea ezagutuko dugu. 2019an sortu zen taldea Donostian. Pixkanaka abiatu zuten bereien bidea. Paulo Zurutuz abeslariak eta gitarra jotzaileak abiatu zuen taldea, eta gutxinaka taldekideak batzen joan ziren. Taldearen lehen aroan folk giroan ziren nagusi. Gaur egun ordea bestelako doinuetan dabil taldea.
sustraili galdu gabe, baino musikalki pop giroetara bideratu zeuren musika. Izan ere, pasain urteko amaieran kaleratu zuten iraupen luzeko bigarren diskoan pop rock giroa dira nagusi. Hori da gaur egun taldea lantzen duen musika eremua. Aurrera ez den alde batera. Horrela izena darama taldearen bigarren iraupen luzeko diskoak. Aurreko diskoaren segida dela esan daiteke, baina disko berri honetan bestelako giroak ere badira. Musikalki asko hazi da taldea, eta disko berriko kantuetan ederki nabaritzen da. 6 lagunek osatzen dute banda, eta 6 instrumento agertoki gainean, gitarra akustikoak, elektrikoak, bajua, bateria, bibolina eta pianoak, eta hoien guztioren gainetik ahotsak. Ahotsak eta azpia ahotsak ere. Izan ere, taldearen sekretu bat hor dago, ahotsen presentzian eta azpia ahotsetan. Disko honetan aurrekoan baino are gehiago entzun daitezkenak. Taldearen 2 diskoak bera herriko Mik estudioetan grabatuak izan dira, Michael soinu teknikariaren eskutik. Mugan taldeak gertuko estudio bat aukeratu du grabaketak egiteko, eta gertuko teknikari bat. Izan ere, teknikari laguntzaile lanetan ere laguntza izan dute. Esan bezala, Michael arduratu da arrek botoia zapaltzeaz, baita ere taldeari gomendioak eta bestelako gauzak erresteaz. Bere ondoan Mikel Irazoki izan du, produktorea. Urteak atzera emeak taldean ezagutu genuen bajulari lanetan, eta gaur egun Miguel Bose abeslari ezagunaren ondoan dabil, produkzio lanetan eta basua jotzen ere. 2 teknikariekin egin duten lan mugan taldekoak, eta esan daiteke produkzio aldetik ere disko berri honetan garapen handian nabaritu dela. 6 musikari izatean ez da erresa musika tresnak orekatzea, eta bide horretan produkzio lana hortik joan da. Detaile txiki asko daude eta produkzioan egindako aldaketa nabarmenak. Izan ere, detaile txiki horiek eman diote diskoari kalitatezko golpea. Disko berria bidean produkzioak zigiluaren babesan argitaratu dute, eta diseinu gorri beltzan jantzita dator. Taldekideek beraiek egin dute diskoaren azala eta liburuskaren barnean letrak topatu daitezke baita bestelako esaldiak ere. Izan ere, mugan taldearen beste indargune bat letretan dago. Eta batez ere, nola kantatzen diren letra horiek. Aipatu dugu aurretik, letren eta ahotsen garrantzia disko honetan. Eta aipatzekoa da ere, taldeak zuzenekoetan lortzen duen konexioa ikuslegoarekin. Muganen kantuak abesteko kantuak dira, eta ikuslegoak ederki daki hori taldekideekin batera kantuak abestuz. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da talde donostiarra, eta datozen aste eta hilabetetan kontzertu biran ariko dira. Bitartean, hemen, Hamaika telebistan taldea ezagutzeko aukera izango duzue. Ostegun honetan izango da, gabeko 10:00 aurrera, telebistan eta baita ere hamaika.eus atari digitalean ere nahieran. Besterik ez gure adetik informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo hamaika.eus atarian laster gara bueltan 8:30 ongi izan. Zure garapen pertsonal eta profesionala bermatzen duen lanbidea. Etorkizun seguruago bat guztiontzat. Ertzaintzan eta Euskadiko udaltzaingoetan sartzeko deialdi bateratu berria. Zatoz Euskal Poliziara eta eman zure onena. Telesailak inoiz ez, sopan etzan da ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bai aldi berian uste dut, edo saiatzen naiz ez, mezu negatibo hauek konpensatzen, badaudela, ez, pentsatzen dela nik guk zuk edo biok izan genitzaken erreferenteak ez, gaztea ginenean beste aukera posible batzuentzako, beste mundu batzuentzako, eta